Urriaren 7 da gaur. Urtebete igaro daia da Gazako genozidioa hasi zenetik. 2023ko urriaren 7an, Hamaseko 100 militanteek Israel hegoaldeko hainbat kibutz erasotu zituzten, baita Nova Festivala ere. 1200 pertsona erail eta 200 gora bahitu zituzten. Gobernu sionistaren erantzuna, Gazako zerrenda are gehiago isolatu eta etengabe bombardatzea izan zen gaur egun arte. Azken urtean, zerrendako gobernuaren arabera, 52.000 palestinar erail ditu Israelgo armadak, tartean ia 17.000 haur. Eguerdion. Israel Gazan gauzatzen ari den sarraskia beste behin ere gaitzesteko asmoz, gizartea kalera irten zen larun batean Euskal Herriko hainbat udalerritan. Bilbon eta Iruñean manifestazioak gauzatu zituzten, genozidioa salatu eta Israelen aldeko boikota eskatzeko asmoz. Palestinar resistentziari berriz ere erabateko elkartasuna adieraztea, urtebetez, baina 70 urtez Israelgo estatu genozidari eta kriminalari borroka egiten ari dena, eta bigarrena da ezinbestekoa dela Israel eta bere konplizeei aurre egitea, ezin delako estatu sionista normalizatu. Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria eta Jan Rene Etxegarai Euskal Hirigune Elkargoko lehendakaria Baionan bildu dira gaur goizean. Hego eta Ipar Euskal Herriko erakundeen arteko lankidetza sustatzeko helburuarekin elkartu dira bi agintariak. Eguerdion guztioi. Ordubiak eta 4 diren honetan emango diogu hasiera aste honetako lehen albistegiari. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariaren eta Jan Rene Etxegarai Euskal Hirigune Elkargoko lehendakariaren arteko bilera gauzatu da gaur goizean Baionan. Bertan, Pradales eta Etxegaraik Hego eta Ipar Euskal Herriaren arteko elkarlana berretsi dute. Elkargan hori hizpide izanik, 2019an sinatutako memoranduma berritzeko konpromisoa azaldu dute, zeina datorren abendurako prest egotea espero duten. Egunon, grand plaisir de vous recevoir. Elkarlana izan dugu hizpide eta elkarlan horren adibide den 2019an sinatutako memoranduna berritzeko konpromisoa hartu dugu. Gure helburua da abenduan lan hau bukatuta izatea. Besteak beste, erronka hauetan elkarlana indartu eta sakontzeko konpromiso hartu dugu. Transizio ekosoziala, laborantza eta elikadura jasangarria, mugikortasuna, lurralde eta ekonomia garapena, euskara eta kultura, migrazioa eta azkenik ardatz atlantikoari bultzada. Europa bide gurutze batean dago. Datozen hamarkadetako erronkei erantzuna emango dieten erabakiak hartu behar ditugu gaur. Horregaitik, euskal interesak defendatzen jarraituko dugu. Madrilen, Parisen eta baita Bruselan ere. Iparraldea eta hegoaldea bat eginez. Euskal Herria Bilduko Hego Euskal Herriko alkateak Iruñean elkartu ziren pasaden larun batean, hasi berri den urte politikoko erronkak eta lanildoak zehazteko asmoz. Bilkuraren ostean, koalizio abertzaleko koordinatzaile orokorra den Arnaldo Otegik agerraldia egin zuen, eta bertan, politika neoliberalak alde batera uzteko beharra azpimarratu nahi izan zuen. EH Bilduk lan bilera egin du bere alkatekin Iruñean urte politikoko erronkak eta lanildoak zehaztu eta adosteko. Hego Euskal Herriko dozenaka elkarte elkartu dira, Euskal Herriko indar municipalista handiena dela erakusteko. Haien artean Joseba Siron Iruñeko alkatea eta Onintzeoleaga udal politikako arduraduna. Arnaldo Otegi koalizio sobiranistako koordinatzaile nagusia mintzatu da politika neoliberalen aurka eginez. Gure ustez argi dago neoliberalismoak eta kapitalismoak eraman gaituela planeta batetara askoz ere inseguruagoa, askoz ere injustuagoa, askoz ere beldurgarriagoa, inongo diren eta estrukturala diren eskubidei erantzunez dien politikak izan dira, ez dute zer konpondu, ez etxebizitza, ez hezkuntza maila, ez zaintza, eta beraz gure ustez ezin daiteke etorkizuna ulertu
politika neoliberalak ez badira aldatzen. Hego Euskal Herriko alkatei ohartarazi die EH Bilduk indarrean dituen udalei egokitzen zaiela eskubide nazionalen alde egitea. Ardatz nazionalari dagokionez, Euskal Herrian, bere historian, oso garrantzitsua izan du da udalek egin dioten ekarpena gure askatasun nazionalei. Gure municipalismoaren historia errepasatzen baldin badugu, hemen Nafarroan hortik hasiko gera, 31ko Lizarrako estatutoa udalek egin zuten. Transizio garaian Bergaran alkate muimendua osatu zen reintegrazio foral osoa eskatuz. Berriz ere, transizio garaietan Euskal Herriaren eta aberrigintzaren eta aberri askatasunaren aldeko apustua egiten. Otegiren arabera, EH Bilduk gidatzen dituen udaletan, herritarrak erdigunean jarrita ari dira. Etxebizitza, hezkuntza eta osasuna bezalako gaiak erdigunean jarri behar direla goraipatu du. Horregatik, Otegik azpimarratu du Euskadiko eta Nafarroko aurrekontuen eztabaidak inflexio puntua izan behar duela, baliabideen inbertsioan prestakuntzaren lehentasunak mahai gainean jartzeko. Gero eta jende gehiago apoiatzen duen eta babesten duen proiektu honetan, 3 hitz dauzkagula jendeari esateko. Ardura, konpromisoa, eta irrifarre handi bat. Gaur hasi da Espainiako Auzitegi Nazionalean Jurgi Garitagoitia eta Joanes Larretxearen aurkako epaiketa. Auzitegiak 2008an Opus Deik zuzentzen duen Nafarroko Unibertsitatean eztanda eginiko bonbagatik epaituko ditu bietakideak. Garitagoitia eta Larretxea Frantziar estatuan atxilotu zituzten 2008 eta 2009 bitartean, baina Frantziako justiziak Espainiar estatuan ekintza ezberdinengatik epaituak izateko baimena luzatu zuen 2014an eta 2019an urrenez urren. Milaka herritar elkartu ziren pasaden larunbat honetan, Bilbon eta Iruñean, Israel Gazan egiten dabilen genozidioa gaitzesteko asmoz. Ekimenak Palestinarekin elkartasuna taldeak antolatu zituen, eta estatu sionista eta berau abesten duten gainerako estatuen aldeko boikota ere plazaratu nahi izan zuten. Palestinar erresistentziari berriz ere erabateko elkartasuna adieraztea, urtebetez, baina 70 urtez Israelgo estatu genozidari eta kriminalari borroka egiten ari dena, eta bigarrena da ezinbestekoa dela Israel eta bere konplizeei aurre egitea, ezin delako estatu sionista normalizatu. Emakume baten etxegabetzea atzeratzea lortu zen pasaden ostiralean Artikaberrin, Nafarroan. Goizeko 9:00etarako zegoen aurreikusita berau eta ordu erdi lehenago 8:30 elkarretaratzea deitu zuen Etxebizitza Sindikatu Sozialistak. Oraingoz, astebete atzeratu diote etxegabetzea emakume honi. Etxebizitza Sindikatu Sozialistak elkarretaratzea deitu du gaur goizean Artikaberrin Iruñerrian Iberkajak emakume bat etxegabetu nahi duelako. Naiz eta azkenean emakumeari etxegabetzea aste bat luzatuko dioten, Etxebizitza Sindikatuko kideek babesa adierazi diote etxegabetzea ekiditearren. Emakume honek ia 20 urte daramatza etxe honetan, hipoteka bat dauka, etxebizitza erosi zuen 2005 urtean eta Iberkaja bankuak eman zion kreditu hau. Hain zuzen ere, zabor hipoteka dituriko horiek goraldean zeuden garai horretan. Duela zenbait urte, bere egoera ekonomiko kaskarra hipoteka kuotaren igoera batekin elkartu zen, eta orduan hasi ziren ordaintzeko zailtasunak, ez ordaintzeak, eta ondoriozko prozedura judiziala. Sindikatuko kideak goizeko 7:00 Artikaberri auzoko Maiatzeko plazako Amak kalearen 3. zenbakian egon dira etxegabetuari babesa adierazteko. Atzo arratsaldean
epaitegietako funtzionario batek emakume honen abokatua ditu zuen jakinarazteko ziurrenik egun batzuk atzeratuko zela prozedura hau paper batzuk aurkezteko, hau da, oraindik ez dugu ziurtasun bat, moratoria aplikatuko dioten, ez, baina badirudi atzeratu daitekela. Edo nola ere ez dugu erresoluziorik, ez dugu erabateko ziurtasuna eta erabaki dugu deialdia mantentzea. 9etan dago deitua epaitegietatik etxegabetzea, hau da, sarraiagia, idazkaria eta ordu horretan etortzekoak dira teorian, orduan hemen egongo gara, etxegabetzea gertatzen ez dela ziurtatzeko, ez? Halaber, sindikatuko kideek etxegabetzen arazoa salatu dute 2 erantzule seinalatuz. Hori guztia da etxebizitzaren negozioaren ondorio, ez? Hau da, guk 2 erantzule seinalatu izan ditugu, egin ditugun azken hilabetetan, baina baita etxegabetze hau salatu dugunean. Batetik, etxebizitzaren negozioari probetxu ateratzen diotenak, hau da, poltsikoak betetze dituztenak etxebizitzak justuz ez, edo bestera batera esateko jendearen pobretzearen kontura negozioa egiten duten horiek, kasu honetan Ibercaja bezalako banku bat, azken urtean irabazi errekorrak lortu dituena, jendeak kale gorrian utzi zaldi berean, hori guztia dira erantzuleak ez, alde batetik, eta ez bakarrik Ibercaja bezalako bankuak, baizik eta etxejabe txiki handi eta negozioa egiten duten horiek guztiak, eta bestetik, etxebizitzaren negozio hau bera sustatzen duten politikariak, ez? Haien promesak eta nolabaiteko estalki batzutan aurrerakoiak gora bera, ikusten dugu denek koinziditzen dutela errezeta berdinean. Eta hau da, etxebizitzaren arazoaren zenbait ondorio arintzen saiatzen dira, baina beti etxebizitzaren negozioa mantenduz eta sustatuz. Beraz, etxebizitza sindikatutik etxegabetze guztiak salatu dituzte eta Artika Berriko emakume etxegabetuaren azken berrien zain gelditu dira. Gaur ekin dio Osakidetzak COVID eta gripearen aurkako txertaketa kanpainari. Aurtengo plangintzan, berritasun bat nabarmendu du Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 2 eta 5 urte bitarteko haurrak sudurretik inokulatuko dituzte gripearen aurka. Urteko edo gehiagokoak, gaixotasun kroniko dituztenak, haurdun dauden emakumeak, profesional sanitarioak, zaintzaileak eta egoitzetan bizi direnak, talde hauek arrisku gehiago daukate gaixotasun larria edatzeko eta horregatik haiekin hasiko gera, lehenbailen haiek babesteko. Eta 17 urte arteko espetxe zigorra eskatu dute erizain batentzat Santurtziko Osasun Zentroan haurren txertaketa simulatu izanagatik. 2021ko otsaila eta 2022ko iraila bitarte, 204 adingabe txertatu zituen ustez, baina ondoren ekintza benetan gauzatu ez duela konturatu ziren. Adingabeen txertaketa simulatu zuen erizainarentzat 7 urte eta erdiko espetxe zigorra eskatu dute Fiskaltzak, Osakidetzak eta Bizkaiko erizainen elkargoak. Akusazio partikularrak bere aldetik 17 urtekoa. Santurtziko Osasun Zentro batean 404 adingaberen txertaketa simulatu zuen erizainak 2021ko otsailetik 2022ko irailera arte eta orain dokumentuak faltsutzea eta funtsak bidegabe erabiltzea leporatzen diote. Barakaldoko instrukzioko epaitegiak amaitutzat eman du instrukzioa eta epaiaren arabera xiringetako orratzak sartzen zizkien aurrei horien edukia inokulatu gabe. Gero umeen kartilla eta historia medikoetan txertatuta zeudela idazten zuen. Pasaden maiatzean prozesu judizialeko familiek Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailari eskatu zioten erizainen lanera itzultzea galaraztea, bajan egon omen delako 2022tik. Atzo ospatu zen Azpeitian aurtengo kilometroen edizioa. Izpizizpi lelopean gauzatu zen Gipuzkoako ikastolen jaia, ikasberri ikastola kantolatu zuena. Pirritx, Porrotx eta Marimototxi omenaldia egin zieten besteak beste eta datorren urteari begira, Elgoibargo ikastolari pasazioten lekukoa. Elkarrekin ikastola
eguzkiloreak babesten du etxea, eguzkiloreak babesten du baserria. Baina etxean bakarrik gelditzen den eguzkilorea, mendian ez dagoena, naturan ez dagoena, lehortu egiten da. Eta hoxe bera gerta daiteke euskerarekin baldin eta guk ez badegu babesten eta etxetik ateratzen. Gipuzkoako begiradarekin esaten dizuedana da, eguzkilorea bezala etxean egoteaz aparte, mendian, gure ingurunean, eduki eta erabili behar dugula. Atera etxetik, atera lanetik eta kalean erabili dezagun euskera, hortaz, eskerrik asko zuei, ikasberriri zorionak eta euskera izan dezagula danok ahoan. 2015 eta 2023 bitartean, 388 pertsona zendu ziren Gipuzkoan gehiegizko temperatura zela eta. Halaxe jakinarazi zuen pasaden ostiralean, Gipuzkoako Foru Aldundiko Jasangarritasun Sailak, klima aldaketaren inpaktua eta arekiko kalteberatasunaren inguruko txostenaren aurkezpenean. Gipuzkoan 388 heriotza zenbatu ziren gehiegizko temperaturagatik 2015 eta 2023 bitartean. Horietatik 96-75 urtetik gorakoak izan ziren. Hain justu iazko urtea inoizko bigarren urterik beroena izan zen. Hori bera jasotzen du naturklimak Gipuzkoako klima aldaketaren inpaktuari eta kalteberatasunari buruz egin duen txostenak. Bertan nabarmentzen da klima aldaketa jada mehatxu zehatza dela osasun publikoarentzat. Aldaketa klimatikoak gure lurraldean duen eragina aztertzen du, tokian tokira egokituta dago txostena, gure helburua da, eta hori aipatu nahi dut, dagozkigun erabaki eta politika hoberenak eta egokienak gauzatzea hain zuzen. Txostenak nabarmentzen duenez temperatura maksimoak eta minimoak azkenaldiko historiako altuenen artean daude. Eta argi eta garbi gora egin duela erakusten du berotze globalaren aurrean lurraldeak duen kalteberatasuna azpimarratuz. Iazko urtean eta bai aurtengo hainbat hilabetetan temperatura hori bataz beste 1,48 gradu Celsiusetan handitu inda. Era berean biztanleriaren osasunean zuzeneko eta zeharkako ondorioak eragin ditu temperatura igoerak. Temperatura altuen eraginpean egoteak hilkortasuna eta erikortasuna areagotzen ditu, laneko produktibitatea murrizten du eta baita osasun mentalari ere kalte egiten dio. Ondorioz adituek diote birusak eta bektoreak garatu ezin diren eremuetara zabalduko direla. Esate baterako temperatura globala gora egin ahala eltxotigreak eta artearen kaparrak ugarituko dira besteak beste. Horrek bektorek transmititutako gaixotasunen arriskoa handiagotuko du. Bektore hauek transmititzen dituzten gaixotasunen espazio eta denbora banaketa aldatuko da. Gipuzkoan azpimarra jarriz Donostia, Irun eta Arrasate dire hiri dentsitate handiari, berdegunen eskaseari eta lurzoru artifizializatuaren ehuneko handia dela eta temperaturak igotzeko arriskurik handiena duten hiri eremuak, eta horrek beroaren inpaktua handitzen du. Pasaden astean, Espainiako Gizarte Segurantza Ministeritzak, Elma Saiz Nafarra buruduenak, gaixotasun baimen malguak ezartzeko proposamena eman zuen aditzera. Proiektuak polemika sortu du Euskal eta Espainiar gizarteetan. Hego Euskal Herriko sindikatuek euren gaitzespena erakutsi dute eta Espainiako gobernuaren barnean ere kontrako iretziak sortu ditu. Elma Saiz de Espainiako gobernuko ministroak proposatutako baja malguak kritikatu dute Euskal Herrian LAB sindikatuak eta EH Bilduk. Mertxe Aizpuru EH Bilduren kongresuko bozeramaileak Elma Saizen proposamena astakeria dela esan du. Aizpuruak bere koalizioaren ezezko biribila eman dio aukera horri. Es una barbaridad, supondría un retroceso de derechos y cuando se está de baja, estás enfermo, es el médico quien te da la baja y no puedes trabajar. Saizek dio bere proposamenak ez duela gizarte segurantzari dirua aurreztea bilatzen aldi baterako ezintasuna egindako gastu handiagatik, baizik eta eskubideak zabaltze eta justizia sozialean aurrera egita bilatzen duela. Azaldu duenez baja medikoan dauden langileak lanera pixkanaka borondatez itzulia izatea bilatzen da kasu jakin batzuetan, eta beti ere medikoaren ikuskapenarekin. Eztabaidak luzerako emango du oraintxe bertan jarri baita mahai gainean, kolektibo eta enpresa askori entzun ondoren.
Urtebete pasadaia da Israelek Gazako genozidioa hasi zuenetik. 2023ko urriaren 7an, Hamasek Israel hegoaldeko hainbat kibutzetan eta Nova Festivalean erasoak gauzatu zituen, 1200 pertsona erail eta 200 gora baitu zituelarik. Estatu sionistaren erantzuna, etengabeko bombardaketa eta sarraskia izan da, eta azken urtean, 52.000 palestinar erail ditu Gazako zerrendan, bertako gobernuak plazaratutako datuen arabera. Haien artean, ia 17.000 haurrak dira. Palestinarren aurkako genozidioak gauzatu ez ezik, azken hilabeteetan, azken asteetan bereziki, ekialde hurbileko beste hainbat herrialde erasotzen ere hasi da Israel. Libanon bonbardaketak eta lurreko inbasioa martxan ditu, Siria ere erasotu du, eta Iranen aurkako hainbat oldarraldi ere gauzatu ditu, tentsioa areagotuz. Pasaden ostiralean aurkeztu zuten Etxarri Aranatzen, Zama doinu zarindu jaialdiaren 10. eta azken edizioa. Euskal preso eta iheslarien etxeratzearen aldeko ekimena datorren urtarrilaren 24 eta 26 bitartean ospatuko da. 10. edizioarekin esanen dio agur Zama doinu zarindu elkartasun jaialdiak 2025ko urtarrilaren 24an eta 26an. Auzolanean antolaturiko Euskal preso eta iheslarien etxeratzearen aldeko ekimen honen 10. edizioan jartzen dute amaiera antolatzaileek. Etxarri Aranatzeko sarerritarrak antolatzen duen elkartasun jaialdi honetan izen handiko musikariek eta hain ezagunak ez direnak hartu dute parte, beti ere preso eta iheslarien senideen zama arintzeko helburua izanik. Antolatzaileek azaldu dutenez, herrian zuten egoera dramatiko bati erantzuna emateko sortu zen Zama doinu zarindu jaialdia 2016an. Etxarri Aranatz azken 57 urtetan soilik 15 hilabete egonda preso edo iheslaririk gabe. Lantaldearen esanetan, haien eguneroko bizitzan zama hori sumatu izan dute. 10. edizioan jarri dute proiektuaren helmuga, naiz eta zehaztu duten helburuetara ez diren iritsi. Orain arte, 70 artistatik gora igo dira Etxarri Aranazko holtzara. Datorren edizioan 2 egunetan banatu dute. Urtarrilaren 24an, ostiralarekin gaztetxean ariko dira Unidad Alavesa, Eskabidean eta Malandro DJa. Urtarrilaren 26an, igandearekin, Etxarriko eskolan berriz, Juantxo Arakama, Brigadeloko,
Bulego, Eldrogaz, Eina Utelorrieta, Gatibu, Olaia Iziarte, Nogen, Porrotx, Gorka Urbizu, Zea Maiz eta Zetak izanen dira. Aurretik aipatutako Xapatero eta Lekuona tabernetan eta 3 ubebikoitza etzarriarranas.eus webgunean eskuratu ahal izanen dira horretarako sarrerak. Kirola albiste ugarirekin dator gaur gure kolaboratzaile Jon Hernández. Aurrera, Jon. Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez futbolarekin hasi behar dugu. Errealak puntu baliotsu bat lortu zuen igande gauean Atletico Madrilen aurka. Zutxiken gol bikain batek azken minutuetan erabakigarri izan zen. Gaua ezin okerragoa izen talde donostiarrentzat. Izan ere, 51 segundoan lehen gola jaso zuen. Gainera, Realeko 2 jokalari ohi izan ziren jokaldiaren egileak. Galanek baloi altu bat jarri zion Griezmanni, area barruan, honek kontrolatu egin zuen eta Julian Alvarezi eman zion takoikada bikain batekin aurrelariak markagailua irikitsiko jaurtiketa gurutzatu batekin. Gipuzkoarrak berera jarraitu zuten, partida osoa jokatzeko zegoela kontuan hartuta. Oblak buru belarri aritu behar izan zen, Zubimendiren burukada gelditu eta Agerden aldaratzea lerro beretik ateratzeko. Denbora amaitzen ari zitzaion Realari, baina saiatzen jarraitu zuen 84 minutuan Zutxik taldea salbatzeko agertu zen arte. Kroaziarrak areatik kanpo jaso zuen pasea eta baloia kontrolatu ere egin gabe eskuadrara bota zuen norgehiagoka berdintzeko. Golak energia eman zion txuri-urdinei eta garaipenaren bila abiatu ziren. Baina euren saiakerak ezerean geratu ziren eta azkenean puntu batekin konformatu behar izan zuten. Beste alde batetik Atletikek oso arratsalde zoritxarra izan zuen Gironan eta 2-1 galdu zuen Montilibin. Zurigorriak 3 penalti jaurtiketa izan zituzten eure alde eta guztiak alferrik galdu. Berengerrek, Iñaki Williamsek eta Ander Herrerak ez zuten asmatu Gatxanigaren aurrean. Cristian Estuani etxekoen aurrelariak aldiz ez zuen kalegin 89 minutuan izandakoan. Gainera, Sanzetek lesionatu egin zen Atletiken gola egin zuenean eta ikus beharko da jokatzeko gai den ala ez, 15 egunetan liga bueltatzeko orduan. Ezen oso igande ona ere Alabesentzat, Mendizorrozan, Bartzelona errez irabazi zuen, huts eta 3 Lewandowski aurrelarian hat-trick batekin. Alabesek ez zuen amore eman, 2 gol baliagabetu zizkioten jokoz kanpo egoteagatik, eta Zutoinak beste bat eragotzi zuen, baina honena Antonio Sibera izan zen, eta etxekoen porrota are handiago izatea saiestu zuen. Azkenik, Osasuna puntu bat lortu zuen Getaferen aurka larun batean, 1-1 markagailuan geratu ostean. Gorritxoei sufritzea egokitu zitzaien partidan, etxekoek aurrea hartu zuten lehen zatian Bertrugen golarekin, baina Budimirrek parekatu zuen bigarrenean. Eta Arraunari buruz hitz egiten badugu, Urdeibaik badu Iker Zabalaren ordezkoa, eta aspaldiko ezagun bat izan da Jon Salsamendi. Hala jakinarazi zuen Bermeoko klubak igande honetan bere sare sozialetan argitaratutako ohar baten bidez. Ohar horretan arabera, 2 aldeen arteko akordioa denboraldi baterako da, hau da, 2025 denboraldirako. Horren beste, Sorioko entrenatzailea Bermeora itzuliko da Bou Bizkaia trainerua zuzentzeko. Iraganean ere lan hori egindako da 4 denboraldiz. Urdinak zuzentzeko ardura izan baitzuen, eta besteak beste Kontxako 3 bandera eta Eusko Label Ligako koroa bat bereganatu zituen. Bizkaira jo horretik Castillero ere entrenatu zuen eta gerora Bermeoko etapa amaitu ostean Orion egin zuen lan. Azkenik, eskubaloia ari jotzen badugu Super Amara berak 28 eta 31 garaitu zuen Benfica igande honetan, EHF-ren Europako Ligako fase regularrerako txartela ematen duen atariko kanporaketako joaneko neurketan. Oso partida parekatua izan zen, baina Donostiako taldeak beste martxa bat sartu zuen bigarren zatian, garaipena lortzeko eta Donostian jokatutako den itzulirako abantailarekin joateko. Super Amara bera taldeko jokalari aipagarrienak, Arroyo eta Ogonoizki izan ziren, 9 eta 5 gol egin baitzituzten urrenez urren. Lehen zatia oso parekatua izan zen, eta jokaldi eta jaurtiketa azkarrekin, baina penaltietan zehaztasun faltarekin hasi zen. Izan ere lehen minutuetan 2 taldeek huts egin zuten pare bat. Gipuzkoako taldeak aurrea hartu zuen markagailuan eta hor jarraitu zuen partida osoan zehar, 2 goletik gorako aldea lortu ezinik. Bigarren zatian,
faltarekin hasi zen erasoan, lehen 3 minutuetan ez baitxituzten golik sartu. Hortik aurrera partidak lehen zatiko gidoi bera izan zuen. Benficak gola sartu zuen bakoitzean, beraberak gola eginez erantzun zion. Azken minutetan, Araujo ordezkatu behar izan zuten, Rodríguez Portugaldarrarekin tupuz egin ostean. Bi jokalariak min handiarekin erori ziren lurrera, baina bere kabuz atera ziren kantxatik. Benficak azken minutuetan erreakzionatu zuen abantaila murrizteko, baina zuen nahikoa izan. Beraberak, 28 eta 31 azkenean irabazi zuen eta 2 goleko aldea du itzuliko partidarako. Gure aldetik, besterik ez. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Ondo izan eta bihar arte.